Guzetan pozigaz, gaztu aurten bai agenda lepo 2 urte zer gabe, baina listo hasi da. Bagoaz denak batera Ordiziko ferira. Ara hortxe dago, Naroa? Jepa, miren! Zeite zola jantzita? Naroa, Ordiziko ferira goaz, baserritarez jantzita etorri behartzan. Ze Ordiziko ferira? Munitxeko garagardo azokara guazela. 3 egun eskatu ditut lanean horretarako, 3 egun, joder! Naroa, lasai, A ber, nola izango da maiatzean Garagardo feria. Oktoberfest deitzen bada, oktober, urrian da. A ber, miren, barkatu, 2 urte pasa ditugu pandemian. Izan daiteke oktober, maiatza, o lo que sea, baina maiatzen garagardo azokara eta Munitxera goaz. Bueno, pakia behar dugu, Ordiziko ferira goaz, eta baserritarrez jantzi gabe ere utzuko izute sartzen, beraz, venga, goazen bila. Beitu, eki! Baserritarrez jantzita miren Alemanira guazta. Esan dizut, haure garagardo azokara dator. Nola garagardo azoka? Ez algoaz Frankfurtera bertako liburu azokara. Horretik ekarrituzu gafapastak intelektualitxu hartzeko ez, eki, Ez, eki, Ordiziko ferira goazela, baserritarrez jantzita. Baina izuen nik konpromisoa hartuta daukat. Kronika bat inberdet, hau amaikarako, hau oso garrantzitsua da mundu mailako aktualitatean. Bai, ez dakit, liburuak asmatu beharko dituzu, saltxitzen irautza, gaztaren zuloak nun, ez dakit, olako zeo zer, bestela? Bueno, bale, eskerrak tesak bintzaitu ondu ulertu zuen, zatek atzo saltzean arropa prest daukala, beraz, tesa jantzita etorriko da. Ba, hortxe dator, tesa baina, Dantzara, Sevillana daia, guazegu dantzara. Zer, eskak, nutzi duzue farala esek jantzia, maletan. Eta zo miren, folklonika hitza berrasmatu nahian edo? Tesa, nora letxe ustezu guazela ba? Sevillara, ba? Apirileko, feriara. Tesa, bukatu da, pasa da. Ez dituz ikusi Boseko bagosoiek Twitterren eskerrak bukatu dan. Bai? Eskerrak bukatu dan. Bueno, eskak, nahikoa, Ez goaz, ez Munikera, ez Frankfurtera eta ez Sevillara. Ordizira goaz? Ordizinera apirileko feria ospatzen da, bera, diversitatea ospatzen den herria zen polita. Tesa, Ordizira goaz. Ordiziko azokara. Gaur segunda. Asteazkena? Eta asteazkenetan? Oi, ama! Gorka, pasko, pedala! Handiei, txikiei, zarrei, gaztei, 38 taila atzean utzi duzuen hoi, 38 taila boikoteatzen duzuen hoi, kalean zaudeten hoi, kalean etzaudeten hoi. Bienarioei, bitarrei, bietan jarrairi. Alegia, urrungo astean, 100 saio betetzen ditugula, redios! Pues el Gobierno de España va a traer a esta Cámara una ley para garantizar que todas las mujeres que quieran interrumpir voluntariamente su embarazo puedan hacerlo y puedan hacerlo con seguridad y en centros públicos, señorías. Eta ez naiz asko luzatuko, izan ere gauzek bere baitan asko diote batzutan. Entzun, ikusi.
Ez omen dute beldurrik, ez. Pekatari gizara joak, gu geu, zenbat garen, pekatariak nortzuk diren, geroz eta zalantza gehiago dauzkat, Y tengo que deciros que gracias a que venimos hemos podido rescatar a más de 1000 bebés. Nadie nos va a impedir rezar. Entzun duzue? Bizia salbatu dietela 1000 haur txiki baina gehiagori. Hau, delitua, hauxe bera da, Así que gracias, Irene. Somos más y seremos más todavía la próxima vez. Ni tú ni nadie nos impedirá rezar. ¡Viva España! ¡Viva la ¡Viva! ¡Viva España católica! ¡Viva! Epa! Viva España Katolika! Eta viva Cristo Rei! Galdetu dituen amonei, bizirik baldin baituzue oraindik edo bestela googleatu eta jarri rekete hitza, ea zer ateratzen zaizuen. Esaldiak nahiko antzerakoak, kasualitatea izango ote da. Puerta del cielo, estrella de la mañana, salud de los enfermos. Hor jartzen zuen, doako zerbitzua, ekografia egiteko. Kalean gelditu behar da, ustez aurdun dagoen emakumea ekografia egiteko eta esateko ez dezala eten bere biziagatik eta etorkizunean egon zitekeen beste batengatik kalean jarretako furgoneta batean. Nik honi baiketa deitzen diot besteak beste, hau nik, Galdetu diezagukegu epaile bati, interpretazioak oso interesgarriak izango lirateke, ziur. Refugio de los pecadores. Una denominación. Un camino de alabanza. Virgen poderosa. Eta alaxe diote, errezatzea, errezua ez dela delitua, aizue, fedean noiztik da delitu ba. Gauza da, baten aurka jazartzea eta are gehiago berari dagokion eskubide bat oztopatzen jartzea. Imaginatzen duzue, Anoetako estadioan jende hau bera esanez beltzak ezin dutela Anoetan sartu? Imaginatzen duzue? Santa María, Santa Madre de Dios. Eta bideo honetan, sare sozialetako ikerketa honen hasiera besterik ez da hau, izan ere oso toki interesgarrietara ari gara iristen. Ez dutela beldurrik eta horretan segituko dutela espetxera eramaten badituzte ere. Hau ez da ez edo nolako apostua, Gauza da honen atzen zein ote dagoen, goazen ikertzen hastera. Eta egoera honetan, gure ikerketaren lehen urratsa, lehen geltokia Txiolandian, Twitterren egin dugu, eta bide horretan lankide eskatuko dietea zer gehiago daukagun erakusteko. Hortxe ikusten duzue, abortorioak dira askabidekoak eta hortxe argi eta garbi, Viva Cristo Rei! Lehen aipatu dizuet oso eslogan ezaguna dela besteak beste Espainian, penintsulan, Espainiako estatuan, milaka eta milaka lagunen heriotza ekarri zuen lelo bat delako. Askorentzat lehen aldiko kontuak dira, baina eske asko ez ditugu berreskuratu. Oraindik ere asko dira lurpean segitzen dutenak, baina hauek oso kezkatuta daude, astean behin haurdunaldia bere lege, baimen, arau eta baldintza guztiak beteta haurdunaldia etetera joazen, emakumeak aldiz bai. Hori bada kezka iturri eta estatu arazoa. Zergatik ote da estatu arazoa? Eta bide horretan aipatu nahi dizueguna da Txiolandian badagoela zer kontatu gehiago. Eta Txiolandian gauden honetan erakutsi nahi dizuegu aditu kuadrilla bat badagoela. Eta aditu hauek hemen ikusten duzue bat, hau honezkero Donostian egin ezen prozesioko irudietako bat da, eta hemen ageri da gizon bakar bat, hau ere, Viva Cristo Rei izenpetuta ondo idatzita daraman, esango duzue, baina zein da gizara jo hori?
Gizarajo hori norden ez da garrantzitsuena, baizik eta nork idazten duen txio hau. Eta txio hau zein idazten ari den ikertzen hasi garenean, jabetu gara, badaudela erakundein bat abokatu katolikoak, bestelako erakunde katolikoak, eta hauek analistak dira. Analista eta enpresariak, gauza bitxia, interesgarria, enpresariak, analistak, politikariak eta txiolariak. Hauek izan direlako besteak beste, zer esaten zuen enpresari honek, kukerella abizena daraman enpresari honek. Persona bakar bat zegoela, Donostiako Artzai honean, Gipuzkoako apaiz baten erruz. Apaiz koldar baten erruz etzela bertaratu Gipuzkoako komunitate katolikoko ordezkaririk. Eta ari honetatik tiraka segitzea erabaki dugu, eta gaurko ikerketaren zatia izango da kukerella hau zein letxez den. Kukerella honen ikerketan segita, ara nora iritsi gaden, beretan hau interesgarria dela eta espero dugu gaur txapak gehiagirik ez ematea kukerella jaunarekin. Nueva conexión aquí en Periodista Digital. Es un placer poder hablar sobre lo que ha pasado en el Capitolio con la persona que nos ha mantenido informado durante todos estos meses en su cuenta de Twitter. Hablo del empresario Marcial Cuquerella, la persona de referencia para nosotros a la que hemos tenido que recurrir, visto que los medios, tanto escritos como las televisiones, estaban vendidas a un único postor. Eta esango duzu, atorrari burua juntzaio, zeria, Kapitolioa zizketan. Ez, hau benetan interesgarria da, Ameriketako Estatu Batuetan abortu eskubidearen gainbehera halako mugimenduekin batera datorrelako. Argi, hau denak rekonkistara datu zela, ez pentsa Macarena Olona kasualitatez aurkeztu dutenik Al-Andaluzen. Argi, hau mundu mailako kontu bat delako. Eta esango duzu, Marcial Cuquerella honek zer dauka esateko Kapitolioari buruz. Zein da gizon hau? Aizue, periodista digital bezalako edabide neutro eta praktiko, osasuntxuetan ageri den heinean, entzun, Kapitolioko inbasioari buruz egiten duen irakurketa benetan oso argigarria delako. Hemos comprado y además hemos caído mucho en ese error. El relato de que la persona encarna los valores y que la persona al final, al encarnar los valores dependen de la persona. No sé si me explico. Si tú dices, Trump encarna unos valores concretos que son el antiglobalismo, el antifeminismo, el mundo pro vida, el mundo de la libertad de comercio, el anti-agenda globalista, el anti-2030, el anti-agenda 2030, cuando cae Trump, cae todo eso. Bueno, ez nahiz egiztu izango dira da, boxekoa da. Sartu Twitter kontuan eta ikusiko duzu askabideko aipamena egiten zuen Gizarajo horren argazkia jarrita eta Gipuzkoako apaiz koldarren aipamenaren azpikoan Macarena Olonaren promozio kanpainatxo bat zeukan. Baina tortura txiki honekin bukatzeko Cuquerella pixka bat gehiago merezi du. El equidistantismo, el liberalismo melifluo que impera determinados discursos políticos, ahora mismo lo que están es asustados porque dicen, Trump ha caído, han caído mis valores. No, tío, no, al revés, todo lo contrario. Trump ha caído, que efectivamente ha caído, luego ya veremos si resurge, pero ha caído, pero los valores siguen ahí. Y lo que tú tienes que hacer y la obligación que tú tienes ahora mismo es defender los valores que hasta ahora encarnaba esta persona porque has dejado engañarte, has identificado, has seguido el discurso político de la izquierda de decir que esta persona encarnaba esos valores. San Francisco de Borges. Baina orduan esango duzu, baina orduan zer? Ez bata ez beste, Espainian kopla antzekoa ez zaizu ezaguna egiten? Gu ez gana ez alderdi sozialista, ez alderdi popularra, gu zeintzuk gera? No, bueno, fenomenal. Trump, nunca pongas tus esperanzas en una persona que se te pueda morir, como decía San Francisco de Borja, ¿no? No pongas tus esperanzas y tus valores y tus convicciones políticas en una persona, porque eso es el redentismo, porque al final
de ahí surgen las dictaduras y de ahí surge el enaltecimiento de determinadas personalidades en vez de determinados valores, ¿no? Dalako 2022 urtean oraindikan hau eztabaidagai izatea, badakigu zeintzu diran, badakigu zertara datozen, ez dute lortuko emakumea gure gorputzaren jabe gera, emakumeak gero eta aldunago gera, eta ez gaituzte lortuko zapaltzea. Eguneroko jazarpena da, egunero daude hemen, baina orain ozen esan diegu, nahikoa da, aski da. Eskerrik asko denoi, garaipena zuena da, eta gora borroka feminista. Eta pentsatuko duzue, hau bai albistean, naroa serio hizketan, nik ere gauza bera pentsatu nuen. Baina izuek gauza badago puntu batean ez dakizula ondondik heldu, baina bestetik kezkatzekoa bada. Eta honekin gaurkoz bukatuko dut. Mezu garrantzitsua honek jarraipena izango duera. Ze uste duzu, kukereilarekin hasita bukatu, gehiago badaude. Baina El Toro Televisionit datorren astean helduko diogu. Gaur, azken mezu bat. Aborto eskubidea ez da aitortutako eskubide bat, salbuespen bat da. Eta salbuespen horren baitan, segun zein dagoen gobernuan, segun zein dagoen gorenean, segun zein dagoen nun han, konstituzioak aitortzen ez digun bitartean, ez gaude behar bezala babestuta. Eta babestuta edo oinarri juridiko nekori gabe bizi garen garaiotan, zerbitzu publikoak ez dira izango osasun etxe publikoetan, bestelako osasun etxeetan izango dira, eta zein erreza den halako osasun etxe edo klinikak erasotzea kasu honetan. Ez ahaztu baina, zerbitzu publiko bati buruz ari garela. Ez ahaztu, hau oso garrantzitsua izango delako emakumeok haurdunaldia eteteko eskubidea bermatu dezagun. Batez ere publikoki, izan ere kalte handiena gutxien dutenek izaten dutelako, ze uste duzue. Aberatsek ez dutela abortatzena da. Azken 40 urte hauetan euskal emakumeek lan munduan izan duten egoeraren erradiografia historikoak gaur egun zer nolako ondorioak eta eraginak sorrarazi dituen ikertzen duen dokumentala da gure hots. Lan honetan Euskal Herriko emakume desberdinen testigantzak jaso dira. 1980 eta 2020 urteen artean kokatzen da eta 4 hamarkada hauen berrien iritziekin arilkatuta dago. Aztertzen da azken 40 urte hauetako emakumeen lan merkatuaren inguruan eta erradiografia bat egiten diogu iraganari, orainari eta etorkizunari. Oso hunkigarria izan da prozesua pandemia aurretik egin genuen diseinatutako gidoi batetik sortu zen eta proiektua aurkeztu zen. Erakunde Eusko Jaurlaritzan eta Foru Aldundian. Gai desberdinen inguruan arituko diren zientzialarien, idazleen eta profesionalen ahotik hainbat bizipen eta errelato emango dira ezagutzera. Gure hotxeko testigantzak dire lagin txiki bat, berez emakume haunitza aurkitzen dira Euskal Herrian, beraien testigantzak jasotzea oso garrantzitsua izango litzatekeena gure kultura eta ondare ikusentzuteko moduan. Izan ere, gure kasuan, emakumeen lan munduaren azken 40 urte hauetako ikerketa lerroa izanik, egin deguena izan da, jabetu nolabait lehenengo sektorean, bigarren sektorean, hirugarren sektorean, emakume anitz aurkitzen direla lanean edo egin dutela lana edo hasi berriak izango direla.
Nekazaritza eta elikadura ekologikoaren kontseiluak argitara eman ditu Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako nekazaritza ekologikoaren iazko datuak eta bertan ikus daiteke goranzko joera nagusia dela. Gero eta nekazari gehiagok modu ekologikoan ekoizteko ohitura baitute eta horien artean azpimarratzekoak Gipuzkoarrak direla modu ekologikoan Euskal Autonomia Erkidegoan ekoizten duten gehienak. 283 nekazari izanik aldiz Araba da oraindik ere ziurtatutako azalera handiena duen lurraldea EAEko lur ekologikoaren 49%. Horiek ordea nekazaritzari dagozkion datua dira, baina herritarrek modu ekologikoan kontsumitzeko ohitura aldute. Hona hemen Donostian jaso duguna. Egia esan normalean nahiko produktu ekologikoak kontsumitzen ditugula etxean. Bereziki baserretatik ekartzen dituzten gauzaketara eta azoketan eroste ditugu gauza asko, hasi bai. Nik adibidez ateatzei duenean kafia daola, sukria ekologikoa hartze eta azkenean geroz da ingurumena da zaintzeko. Nik uste dut hori denak ite bat da asko sobeto izango zela da. Yo la verdad es que no. Yo tampoco, y creo que más que nada por el precio, porque creo que es como que es mucho más caro y así. O sea, no es por gusto, sino por el precio. Creo que es menos asequible. Kontsumitzen detenean da, igual bi aukera ikusten ditut, bata ekologikoa eta estea ez, eta momentu hortan pentsatzen dut, igual nire osasunerako eta bai ziberan gizarterako eta planetarako hobe dela ekologikoa erabiliko nuke, baina batzutan ez naiz horren bila juten. Uste hasteko normalean ekologikoa izatea produktu lokala eta uste horri garrantzia ematea oso garrantzitsua dela. Eta gainea jarraitzeko pestizida asko eukitza gainean eta hola hori albaldin badet eraren batean saiestu nahiago dut normalean. Printzipioz hori, azkenean osasunagatik batez ere azkenean osasun munduan ere, orain ikasketak eta hola ere osasun munduan zentratu naiz eta egia esan horrek ere asko bultzatzen dit azkenean osasuntsu jatera eta kontsumitzera. Nik uste azken urteetan egon dela tendentzia bat, geroz eta produktu ekologiko gehiago kontsumitzeko eta kontzientzia gehiago edukitzeko gure kontsumo tipoari buruz eta jendeak egin behar duena ni ez naiz nor esateko zer egin behar duen, baina bai inpakto positiboago bat edukiko lukela bai gure gorputzean eta bai ekonomia lokalean eta bar. Nik uste azkenean orain ari gerala bide moduko bat egiten eta azkenean orain denbora aurrera pasala gutxinaka mundu ekologikoak gora egingo duela. Urtez urte Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako nekazaritza ekologikoa goranzko joerari eusten dio, eta 2021ean erregistratutako datuek bide ona erakusten dute. Gero eta pertsona gehiago lortzen dute Europar Batasunetik markatzen diren parametro ekologikoek jarraituz ekoiztea. Kalitate handiko produktuak bermatzen dituzte naturarekiko eta lurraren bioaniztasunaren errespetuarekin konprometituak. Klima larrialdiaren aurrean gero eta balio handiagoa du natura errespetatzen duten ekoizpen tekniken bidez ekoizteak. Gure lurremankorra kontserbatzen dute eta lur hauetan karbono ustubideak sortzen laguntzen dute. Halaxe baieztatu du Euskal Autonomia Erkidegoko nekazaritza eta elikadura ekologikoaren kontseiluak. Iazko datuei erreperatuz gero ikus daiteke 60 pertsona baino gehiagok egin dutela bat konbertsio ekologikoarekin. Guztira 710 operadore ziurtatu dira. Operadoreen kopurua 108 igo da. Gipuzkoako nekazari ekologiko berriak izan dira hazkunderik handiena izan dutenak. 112 gehiago baitira parametro ekologikoen arabera ekoizten duten pertsonak, 283 guztira. Bizkaian igoera txikia izan da, 102koa, eta 218an finkatu da. Araban berriz 209 proiektu egin dira modu ekologikoan. Era berean labore ekologikoen azalera ere handitu eginda. 7.900 eta 5 hektareatan ari dira Euskal Autonomia Erkidegoko eragileak. 1.200 hektarea berri baino gehiago ziurtatu dituzte 106ko jauziarekin. Kasu honetan Gipuzkoako lurraldean nabarmentzen da 122ko igoerarekin. Naiz eta Araba izan oraindik ere ziurtatutako azalera handiena duen lurraldea, EAEko lur ekologikoaren 159arekin.
Ekolurrak anbizio garaia dela adierazi du. Izan ere, baserritik maira izeneko Europako estrategiak 2030erako lurren 25% ekoizpen ekologikoan izatea eskatzen die. Gaur egun landutako azaleraren 9,3% ziurtapen ekologikokoa da, eta aldaketak indartxo izan behar du datozen urteetan. Oso importantea, herri gisa aurrerantzean definituko gaituen ekintza loriatsua da. Badakizue zer behar duen Euskadik? Desaceleración. Eta killo!